2009ko ekainean izan zela osoko bilkuran eta alderdi guztien adostasunarekin Getxoko udalak adostu zuela urtero oroimen bat, rekuerdo bat pixkat egitea, omenaldi bat egitea, atzera begiratzea, gogoratzeko gure historiaren hain latz eta mingarriak izan ziren episodio hauek, hau da guda zibila eta frankismo garaioien biktimak gogoratzeko ekitaldi bat egitea adostu zen, eta ez bakarrik hori, baita ere eskultura bat jartzea, oroitzapen hori presentea egoteko gure paisaian ere. Eskultura guztia esaten du, eskulturaren izena da oroimenaren liburua, eta horretarako gatoz urtero, pixkat atzera begiratzeko, gogoratzeko momentu latz horiek jasan eta pairatu zituzten pertsonak biktimak, baina gogoratzeko gogorrotorik gabe, gogoratzeko azken batean berriz ez errepikatzeko helburuarekin eta elkar bizitzaren klabean nolabait. Etorkizunera begiratzeko elkar bizitzaren klabe horretan eta lehen esan duan moduan berriz ez errepikatzeko. Beraz, urtero ingo dugu omenaldi hau, ingo dugu oroiman hau ingo dugu, ez hasteko, baina berriz esaten dut etorkizunera begiratzeko bete elkar bizitzaren klabe horretan.